Bueno, gaurkoan ikusten dutzen bezala ez dakit kaskoa desberdina dut, horrek erran nahi du gaurkoan errepideko bizikletarekin nago, eta kasu honetan Baztan baiaran, zehazki Iruritan, klasiko bat den ibilbide bat egiteko prest nago, Iruritatik Artesiagako portura, okerrez banago 15 kilometroko igoera bat, bere aldapa gogorrekin. Gaurko eguna haizetxua dela ikusten da, ikusiko dugu goitin aber nola ematen duen, eta denbora uniz galdu gabe, guazen ikustera ber Artesiagako portuak zer ematen dian. Torri nerekin. Bueno, Iruritatik hasi naiz. Eta orain banuie Artesiagara, hemen badakit klasiko bat dela. Artesiagako portua, Berrueta, Eugi eta egun gogorra. Gaurko etapa egun gogorra izango da. Malda haizia ari du hemen behin, hasi que seguraskian ere haizia iko du. Egunon, aio, gero arte. Hemen ezker. Epa, egunon. Epa, egunon. Artesiagara hemen ezkerretik, ez? Bai. Egunon. Egunon, zei gara. Hemen txe, pues, erran duten bezala, Artesiagara joan marra naiz, eta ez dakit hemendikan ongi joakin nahi zen. Bai. Izautzen duzu? Bai, batan zara, bai. Bai. Mantxo, zure pentsamendu eta... Ezertzera, hemen bertakoa? Bai, Iruritarra naiz. Iruritakoa, orduan Artesiaga izautuko duzu agitzongi. Bai, arrazon gizautzen dut, bai. Hemen ibiltzen ez goiti eta behiti. Kotxian, bizin, ardikin, egongo zara nahiko entrenatua Artesiaga jakingo duzu ja memoriz. Bai, memoriz badakit, bai. Bai, kurbak eta... Gogorra da? Bai. Batez ere azkeneko kilometroa. Bai, baina bakizu Rosario errezatzen hasi zaitzen. Ez dakit. Bueno, pues. Eta ze ezaugarri ditu, zenbat distantzia dago adibidez? Hemendik ara bakuzu 15 kilometro terdi edo. Ostras, 15, Bai. Eta, bueno, zaiena izango duzu era 3. eta 4. kilometroa. Hor dagoela, ez dakit, zibila, 8 edo hola dago. Eta gero azkeneko kilometro terdi. Eta ze media du, ze... Ostras, haizia, Bai, akizu. Mekauen, ez dakit. Ez dakit eguno berenat hartu duzun. Ez dakit, aietuko naizen ere. Ba, ez dakit. Ostras. Bada, haize bola izaten da goiti, Así que... Bueno, ikusiko dut, eta albalin badut goituko naiz, eta ezin balin badut, pues emango dut atzea buelta eta bertze... Ne baizu, 12. kilometroraino ailegatzen bazara, hor ezkerraldin baduzu iturri bat. Bale. Hor omen da, iturri miragarri bat. Bai. Aprobetxatu gainera uroi, fresko atartzen dela eta sano dela. Zenbagarren kilometroan? 12 ailegatu baino lehen. Bale. Hor, gelitzen altzara, badago beti baso bat, eta neguzaroiko iturria. Bueno, nik ez naiz presentatu nire izena Ibai da zuzara. Ni Marijo. Marijo, eta arran duzu hemengoa zarela. Hemengoa naiz, bai. Eta ikusten dut bizikleta ere bai, bueno, pues Artesiagan ibili zara, ibiltzen zara bizikletan, ez? Bai, ibiltzen naiz. Bueno, egiarteko mantxasi nintzen bizikletan ibiltzen, Bai. Beti ibili izan naiz, zudagidoan eta hola, baina ni hasien eskubaloian jolasten nu. Hortan ja sartu ginen, eta hasi gara orden bizikletan hasi ginen. Bai, duela 15 urte. Guain dela 15 urte hasi zinen bizikletan, baina hola, denbora pasa bezala edo, ez?
gu erraten dugun bezala, ni eta lagun batzuk gara bizipote. Gu baten gara bizikletan, egiten dugu ibilaldi bat, eta geratzen dugu gustora gure pintxo eta gure pote. Hoi da. Hor hemen Artesiagan adibidez, portuaren bukaeran, ez dago deus ere, ez? Eta ostatorik eta deus ere. Ez dago, ez, hoi da. Adibidez, Izpegin bai. Hoitxe, Izpegin badago, hoitxe, baina ez da, ez. Baina, bueno, ez da japasten, portu polita da. Hemen ikusi dut duzuela Artesiaga, portua, gero ere Elizondo, erratzun hor dago Izpegi. Bai. Hemengo buelta bat, klasikoa den buelta bat, Artesiaga hartzen du, ez? Bai. Horri deitzen diogu kintoko buelta. Baten gara, gaina da kuriosa, zetaz. Gaten gara Artesiaga, eta Artesiaga hemen diktu 15 kilometro terri. Baina, Irurita ez da emaitzen Artesiaga kaskoan. 2 kilometro terri du gehiago, ere Irurita da. Bale. Horren pandemia garaian, claro, gu baten ginen Artesiaga, gehi 3 kilometro behiti. Eta ezkerraldean Zubiberri deitzen zaiona, horren jaino da Irurita. Gero hortik ja sartzen zara, Eugiko fabrika de armas, goratzen duzu Urkiaga, eta jagatzen zara Bentabastan, horatzen dugu pintxo. Eta Bentabastan da Irurita. Bai, zertaz. Hemen ezkerraldean ere badabide bat, gaten altzara Balsa de la Rana, eta bide Irurita. Eta horren gero hortik gaten zara Baigorrira, Izpegin bertzepote bat. Hori da, Baigorritik Izpegi goratu, hor bertzepoteo bat, eta gerratzura, ez? Osa, que buelta polita, gogorrare bai, ez? Bai. 180 kilometro. Ostras. Eta... Eta hori segurazki, milak aldiz egin izanen duzula. Urtiero, 2-3 edo egiten dugu, buelta bat. Eta bizikleta karreterakoaz aparte, ere mendikoa ere praktikatzen duzu edo egiten duzu? Lehenago bai ibiltzen nintzen gehiago. Hasiera hortan baino oraia, azken aldiunten ez. Ez. Hemen aukera ona da, ez? Baztan inguruan ez, karreterako bizikletakin ibiltzeko. Bai, badire ibilbide. Hemen ere, iparraldeakin, Lapurdikin mugan gaudere bai, eta hor duzu bertze portu bat, Otxondo. Eta gero ja sartzen zarete ja iparraldean. Eta, iparraldeak ere bai baditu bere portu nahiko gogorrak eta... Osa, hemen ere bai ikusten dugu nola mendia zinguratua gauden, pues bai edo bai ez, egongo dire portuak ibiltzeko. Bai. Eta, bueltak egiten dugu, baina gu egun guztiko bueltak, goiz-goizean hasi eta lasai. Eta gero, parte hartu izan duzu estatu mailan edo kanpoan, holako bizikleta ibilalditan edo... Hasiera batean hasi ginen ziklotirista bat Indurain. Geda mountainbikekin leitzitzulia egin nuela. Bira. Eta hola, baina gero, azkenean, jende handitz edo, bakotxa bere ez dugu parte hartzen ez. Nik ez parte hartzen. Eta, ikusi dugu hasierako zatia nahiko ongi eramangarria, baina hemendikan segidan ja, uste dut? Ni hemendik segidan, hemendik kilometro batera zaila hasten dena. Ui. Bakotxa bere ritmoan jandaiela. Eta uste duzu orduan hemen baztanen ohitura dagoela bizikletan ibiltzeko, badago afizioa... Eta pozgarri da, azkeneko guztauetan, nabaridere bai gorakada bat, emakume gehiago ikusten dire. Hasiera batean, nola sorteo ikusten ziren haize guti, eta ora ikusten da hainbertze. Ja. Eta pozgarri da, bai. Kotxe bat heldu zego. Eskuinetik jarriko gara, kotxe bat heldu dela, pasa. Egia da, tokatu zaigula eguraldi bat euri aldetika nahiko ona, ez dagoela euririk, baina haizeakin ez dakit nola moldatuko naizenan gotxin. Batez ere 9 eta 12 kilometro arte horietan, hori izango duzu fadak. Eta gero erran duzu, 12 kilometroan Iturri magikoa. Hoxe, hor dago Iturri magikoa. Hala segitzen duen. Eta ze gomendio ematen dira zu guain Artesiaga goitzeko, a ber. Ze gomendio? Bai, gomendio. Ibiltzeko lasai, pazientziakin. Lasai, eta naizta azkeneko 2 kilometroi gogorrak izan, hemendik azten bat zara mantxo egatiko zara. Eta gainera da, portu bet, da luzia, baino ez dela inor, aztetartez. Lasai. Arras lasai da. Bai ez? Horrek ez duerten kontu zibili bar dela,
beti bada nekazarin bat edo kotxen bat hemendik ibiltzen dena, eta orden kontuz man behar da deskuidoiekin, baina da arras lasaia. Bai. Bueno, pues a ver nola ematen zaiten niri portu hau, hartuko dut pazientziakin. Hoizen. Zenbat denbora, adibidez hemen portu azpitik gotxira, ordu bat. Bai, ordu bat. Bai, bueno, mantxa bat ematzea pixke gehiago ere bai. Zenbateko portzentaia erran duzu dula, media bat, dena, media? Dena, pues ez dakit zenbat izintuen egiozteko, 6 zazpi igual, ez? Bai, baina bueno. Izpegik, uste dut izpegik daukala bost, eta 6 bertzetik, bai, helako zerbait. Bost, benpin badakit erratzutik. Bai, igual lako zerbait, bai. Jo, pues hemen batuzu, bi portu polita hauek. Bai, gero hau denaren jakizu, karretera hau badu bere historiare, bai. Ah, bira, kontatu. Bueno, a ver, malda, hasi baino kontatu. Lasai bertzela segitzen duzu nerekin, eta gero ja bukatzu duzun erraten zuen, bai, hemen txeusten zaitut. A ber, gerra garaian, 1929 eta 1941 artean, hemen presoak eta hola, intzuten errepide hau, Eugitik, Iruritatik Eugiraino. Eta, deitzen zaio bidegaben, eraztuen bidea edo. Eta, 6-7 kilometroan... Ikusten dugu ja hor, portuaren hasiera. Así que segitu behar duzu nerekin, Bueno, zati bat, bakotxa bere. Jarriko nahi zarrueda, igual zuk titu barko diatzu neri. Vale, segi. Eta hor 7 kilometroan, oartzen bazara esker, zertaz againa ez da, zera elkarraia gatuko fijo. Kusiko da, bada fronton bat, txiki bat botaia bezala. Bale. Eta horra itzen ziren militarrak eta hola pelotan. Ahí ba. Bai. 7 kilometroan? Bai, gero, 7 terdi, Vale. urra baten ondore. Eta gero, 13 kilometroan, eskuinaldean badute eskultura bat edo memoria bat, preso horiek, eta hola. Bai, ez dakit egon ziren 1000 eta piko pertson inguru lanean hemen. Bai. Errepide hau iteko, bai. Hau duzu rekta bat, ostras. baina esperantzara proedikuen. Vale, hemendikan kronometroa jarri behar dut ordu bat. Bai. Lasai, ikusten da, egia da, trafiko aldetikan ere, nahiko lasaia da. Bai, arras lasai, hemen arras lasaia. Bai, beti ere igual, batzutan atatzen zaitzuak din bat. Ja. Orden kontu mamar da. Bueno. Ordu ze, emon behar duzu buelta edo jarri behar da rueda. Igual, pixko gehiago lagundiko datzut, baina den ja, hasi gara, ez malan. Bai, orain aiegatiko datzu bitxo bat, igual horretziko datzut, Vale. Aixe izan badu niztu sufritu nahi zobera. Gaur. Vale. Bueno, pues bertzen noiz baitere, hemen barna etortzen malima naiz, igual segura harrapatuko zaitu dela hemendikan. Bai. Maldan gotxin. Hemen ibiltzen gara goitita. Edo bertzenaz, izpegin trago bat hartzen. Ere bai. Bueno, pues te suerte neria. Bai. Gaur zurekin arrautzia. Eta pena, nerekin ez gotxino etortzia, neri laguntzeko, baino... Ez, hoben horbera bere pentsamentuen, Hemen nabari da, maldaia, Bai, duzu hotxikoa eta gero ja... Baina, bueno. Gainera maldagoitik baten zarelaik, hobeda bakotxa bere ritmoan. Bai. Eta bertzena bat bertxakin agobiatzen altzara. Gainera hemen gaude solasian, Hoixe. Eta horrek ere nekatzen du pila bat. Bueno, pues Marijo, nire partetik eskerrik asko. Bidea erakustagatik eta pixko bat espero dutena esplikatzagatik. Beldurra sartu diazu. Ez, baina eguraldiak laguntzen du. Bai. Eta hori. Zartazu azkeneko tragoa iturri hartan? Bale. Orduan. Eta horrekin... 7 kilometroan frontoia bezala, hoixe? Eta gero 12 iturri magikoa. Hoixe. Vale. Bueno, eta hemen azten daia zubiontan zaiena. Joder. Igual nahi baduzu. Vale. Hor kurba hortan, zure ritmoan. Vale, agitzonki. Ez agobiatzeko. Eta ni nerian, eta bakotxan horbera maznosketekin. Goiti, duritzen? Bai. Ez ditut nahi molestatu gehiago. Ez, venga. Marijo, eskerrik asko, Ez, ondo izan. Venga, gero arte. Aio.
Bueno, ni segitzen dut. Marijo utzi dut atzin ja. Malda da, Baina, bueno, pazientzikin goituko. Mala. Patuar naiz hemendik. Karretera dago pixko zulukin. A ber, 7. kilometrora aietzen naizen. Bueno, eguraldia egitona da. Carretera lasaia. Lau. Bueno, suave, suave. Guazen. Bueno, 6. kilometroa. Venga, a ver, kilometro bat. Frontoia arrautzeko. Eta gero iturria. Lasaia, eguraldi ona. Hemen haizik ez du jotzen. Baina hangotin joko du bai. Baina hemen lasai gio. Solasteko aukera gutxi
Mira, kotxe bat. Pasa, pasa. Aio. Bueno. Buah. Apa. Hehe. A ber, frontoia ikusten alduten. Ari nahi goiten, Hemen zalaiagoa. Birabanko bat. Ze bizak, jo. Hemen urbili, bira! 7. kilometroa! Aupa! Aber ikuste duten frontoier horia. Marijok aipatu digun bezala. A ber... Bira, hor ikusten dut uste. Bueno, ez dakiten frontoi bat edo zer den. Frontoi itxura benbin ez du horrek. Igual orain bihurtu dute baserritar baten txabola bezala edo... Bueno, ikusiko dugu, a ber. Igual kartelen bat ere badago edo... A ber... Hemen ikusten da bai, badirela olako... txabolak eta hola, igual dire lehenagoko... Hau izango da. Hori izango zen. Mira, kartel bat. Hemen dago monumentua. A ber. Hau da, frontoia, hau da frontoia. Hau da. Ikusi. Hementxe dago frontoia. Ikusi, a ber. Mira, hau da frontoia. Frontiza,
Eta hemen eskuin pareta. Bueno, pues 7. kilometroa, eta segituko dugu martxan, antzinera. Biratze interesgarria, heldu nitzenean Goitxi eta hemengo inguruan erranduten bezala, zeudela horrelako eraikinak eta hola, baina biratze interesgarria hemen Artesiaga Goitxin, fronteras de hormigon rutas edo hormigozko ibilbideak. Informazioa, zer historia, Pirinioen militarizazioa eta ondorengoen historia esplikatzen duen kartel bat. Kokapena non gauden, Artesiaga perfila eta hau izango da, gaurko perfila. Hori da, Irurita Artesiaga karretera. Horixe. 15. kilometroa, ez dakit ikusten duzuen hemen dago, hor. Guantxe paratu dut martxan berriro kamera, azkeneko kilometron sartu naiz, eta aurrekoan ez dut deus ere grabatu, Marijok erran bezala, itxurria ez dut arrautu, egon dunez bilaka eta ez dut arrautu, eta guantxe paratu dut azkeneko kilometroa zuekin grabatzeko. Azkeneko kilometro gogorra. Haizia, ez dakit nola moldatuko naizen, tontorrian, Hotza. Ikusten dut portua. Ez dakit antzematen duzuen, baino haizeak botatzen dit. Zaila,
Barkatu. Ya está. A ber, berreskuratze duten arnasa. Gogorra, iruritatik onat malda, zati batzuk zelaiagoak, bertso batzuk gogorragoak. Hemendikan egingo dut denbora honiz galdu gabe despedida. Haietu naiz, guain erakutsiko dizuet kartela. Haizia nabari da. Eta oraintxe erakutsiko dizuet kartela. Hala, Artesiaga. 984 metro. Hor baztango baiara. Eta denbora honiz galdu gabe, hementxe hementxe despedituko naiz, gaurko etapa ikusi duzuen bezala. Baztango baiaran gaude, zehazki Iruritako herrian, hor klasiko bat den errepideko biziketarekin egiteko Artesiagako portua. 15 kilometro, 6-7ko portzentaia media, aldapa batzuk nahiko gogorrak, 12koak eta zehazki ez dakit ongi, baino hemen despedituko naiz, haizia dago, ez dakit antzematen duzuen edo ez, baino haizia dago. Orduan, denbora galdu gabe hartuko dut eta bajatuko naiz bekira. Eskerrik asko horregotegatikan eta hurrengo etapan ikusiko dugu elkar. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.